plazer bat da guretzat hemen Andretxean egotia eta lehenik eta behin nirekin dagoen berdintasunerako zinegotzia Elena Ibañez aurkeztuko dizuet, hau da gure lehenengo prentsaurrekoa. Bai. Aldez aurretik esangotzau zer da Andretxea. Andretxea badakizue danok dia Eibarko emakumeen etxea. Udalaren berdintasun zerbitzuaren baliabidea da, berdintasunaren eta tratu honen alde lan etxeko helburuarekin badatozen herrita guztien espazio irekia da. Hemen dakazuen udaberriko programazioa, bale? Eta bada berderaz eta euskeraz, eta hemen bereizten ditu 3 ardatz. Alde batetikan dare kurtsoak, ekintza mota desberdina dakagu, ikastaroak, gero bestetik handia herritarrentzako saio irekiak, eta gero balitu burutegi maistra liburutegia, bale? Eta erakusketak, bale? Orduan, ardatza diferentia dira.